Kaixo, Silvia Alonso naiz. Nik retoa egin dut, Berrobiko jendeekin egin dut retoa, ni Irurako naiz. Eta egia esan oso gustoa. Oso reto gogorra da, oso gogorra da, baina oso gratifikantea da. Nei gehien gustatu zaitena da izan da, denak dauzkagula arazoak, eta denon artean hitz egin da, eta sortzen den ambiente politoi, benetan beharrezkoa deu, eta batzutan askatzea gure sentimendu, guk pentsatzen ditegun gauzak, batzutan hobeto, okerrago, eta ikasten goazela, evoluzionatzen goaz. Orduan, mentalitate aldatu behar da, txip aldatu behar da, eta retontan asko erakusten digute hoi egiten. Eta sobretodo txitxita maider daudela ere bai hemendik, pixkat, eta nire horrela nagoenez, beraiekin apuntatuta, oso gustora egile gara, denak. Eta komentatzen dizuet, apuntatzea, ze esfortzua da, baina benetan oso ondo gelditzen zea zure dena, bai fizikamente, alimentazioa, bai barruko sensazioakin, eta guai dau. Así que animatu, eta agian, bigarrengo batea apuntatuko naiz, así es que, muxu denoi.